Dudeako San Miguel Eleizara aurreratu zarien hoi, zeuetariko bakotxari arrastion. Eleizatan musika zikloak Pello Ramirez eta bere musika berezi besteko aberazgarria dakarsku gaur. Buenas tardes a todos y a todas. Eleizatan hoy nos invita a escuchar la música de Pello Ramírez. Pello Ramírez ordiziarra, akordeoi eta biolontxelo jolea da. Geure musikaren eskenako musikari estimatua da oso. Abenduan ezagutu dugu Aize Oialak lehenengo lana. Maider Zapirainen eta Juan Jose Erauskinen laguntzea gaztxeloan eta pianoan Juantxo Severioren melodiakaz. Berezia da bai Aize Oialak, folka, musika klasikoa eta abanguardiako musikea gustartzeaz ganera, bihotz begien barreneraino errez-errez sartzen da, berehala entzungo dugun moduan. Pello Ramírez, acordeonista y chelista, es uno de los más estimables y valorados músicos de estudio o de directo de nuestro país. El pasado diciembre, el instrumentalista Pello Ramírez presentó su primer trabajo, Aize Oialak, acompañado de Maider Zapirain y también Juan José Erauskin al cello, ambos dos, y de Juancho Severio al piano. En su primer disco lo conocimos un expresivo e intuitivo compositor.
diskaren zuzeneko emanaldia duzue. Eta, esango dute, Haize Oihalak dirala haurren denbora, naturaren irudietan eta eremutan, eta bereziki ametsetako sentipenetan oinarritutako edo inspiratutako lehenik egiten duguna urazalean zen gurutzat, eta ondoren produzen eta.
hiru-otxo maldan goratu izenburutzat. Eta hoxe da hain zuzen ere amets batetako irudi bat, edo estampa bat. Larru iluneko hiru-otxo, badifazte mendian gora, badirudi nunbaitetik iesik difaztela, tarteka begirada uzkurrez, atzera begiratuz. Eta badirudi nobaitea difaztela babes bila, lasai biziko diran eremu baten bila. Amets honetan batez ere sentipen bat zeon edo hiru izaki hauek zerbait transmititzen zuten, ziurtasun bat. Hain zuzen ere, hiru izaki hauen arteko adiskidetasuna erabatekoa zenaren ziurtasuna. Hiru-otxo.
beraien denboran murgiltzea. Hilentzako kanta.
ahalbidetu bai du kontzertu hau egitea eta. Bueno, eta amaitzeko adiskide bati izenburua duen musika bat egingo dugu. Izan zen pertsona bat nik ezagutu ez nuena, bueno, berarekin ez nintzen egon, baino hala eta guztiz ere sentitu nuen berarengan ez dakit binkulo bat edo harreman berezi bat. Eta bera ja ez dago hemen musika hau berari eskaina doa. Eskerrik asko.
inguruan. Eta musika honekin nahi duke gure barruko hortzimugan dauden haiek besarakatu.